Gaur hemen Gasteizen eta Iruñan bildu gara, LAB sindikatua mobilizatzen ari da, bihar Nafarroan eta Etzi hemen EAE-erako aurrekontuak onartuko direlako. Labetik diogu aurrekontu hauek ez direla langileen aldeko neurriak jasotzen dituzten aurrekontuak, eta horregatik gaurko mobilizazioa benetan politika publikoak aldatzea eskatzen dugulako. Batetik, adierazi nahi dugu aurrekontu hauek diru gehiago eduki lezaketela politika fiskalak aldatuz gero. Kapitalak gehiago ordaintzea eskatzen dugu eta horrek diru gehiago aurrekontuetara ekartzea. Eta bestetik hiru aldarrikapen ditugu. Batetik langileen aldeko politikak eta zerbitzu publikoei lotutakoak hemen erabaki behar direla. Bestetik zerbitzu publikoak indartu behar direla eta hirugarrenik privatizaturiko zaintzako langileak langile publikoak direla. Esaten dugu hemen erabaki behar dela, pasaden ikasturtean greba eta mobilizazioak egin ondoren, soldata eta enpleguari lotutako hainbat gai hemen adostu behar ditugulako. Birjartze tasa Madrilen erabakitzen da, soldata igoerak Madrilen erabakitzen dira eta hemengo gobernuek eta kasunetan Jaurlaritzak bertakoa inposatu egiten digu. Gainera, adierazi nahi dugu Pradalesen gobernua Urkulluren gobernuaren antzera jokatzen ari dela, alde bakarrez eta inposizioz. Atzoko egunez, adibidez, prentsan ezagutu genuen 4.000 lanpostu publiko atera direla eskaintzetan. Ez dutenean gurekin mahai orokorrean negoziatu. Aldi berean ere aurrekontuak legez mahai orokorrean negoziatu behar dira eta ez da horrela izan. Orduan, Jaurlaritzari eta Pradalesen gobernuari eskatzen diogu guk hemen Euskal Herrian negoziatu nahi ditugula langileoi dagozkigun gai guztiak eta gurekin adostuak izan behar direla. Aldi berean esaten dugu ere bai, haien politika neoliberalak bukatu behar direla, Pradalesek defendatzen duen publiko-pribatuaren kolaborazio horrek prekarietatea besterik ez duela ekartzen, prekarietatea lagunei dirua ematea eta negozioa. Eta zentzu horretan oso kezkagarria iruditzen zaigu privatizatuta dauden zaintzako langileen kasuan, administrazioak izan direla zaintza langile hauek privatizatu dituztenak, esan dezakegu emakume izateagatik prekarioen daudenak, eta guk aldarrikatzen dugu hauek langile publikoak direla eta aurrekontuetan hauek publifikatzeko edo soldatak parekatzeko eta lan baldintzak hobetzeko neurriak behar ditugula. Hortaz, mobilizatzen jarraituko dugu, jada mobilizatzen gentozen, baina iragarri ditugu urtarrietik aurrera hezkuntza publikoaren defentsan eta hezkuntza publikoen langileen defentsan 12 greba egun. Mobilizatuko gara ere bai privatizaturiko zaintzan udaberrian mobilizazio bat egingo dugu, Osakidetzan privatizazioak salatzeko hainbat mobilizazio egiten ari gara, eta sektore hornetan jarraituko dugu, benetan politika publikoak aldatu behar direlako, privatizazioa gelditu behar delako, eta hemen erabaki behar dugulako langileoi dagokigun guztia.